Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera. Gaur ekainak 14 ostirala bi elkarrizketa izango ditugu. Alde batetik Larraitz Trinkadorekin egongo gara Lunes Lilas elkartetik datorrena. Pasaen ostiralean, ekainaren 7an, lan bilkura eta hitzaldia egin zuten biolentzia instituzionalaren inguruan eta horren inguruan hitz egingo dugu berarekin. Eta beste alde batetik Virginie Albirarekin egongo gara. Karrikaluze elkarteak eta Antsoaingo udalak datorren ikasturterako euskarazko antzerki ikastaro bat prestatu dute eta horren inguruan hitz egitera dator. Baina hauekin hasi baino lehen goazen betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1931an Lizarrako estatutua onartu zuen Hego Euskal Herriko udalek egindako batzarrean, aldeko 427 botorekin. Urte batzuk geroago, 1937an Mungia hartu zuten tropa frankistek, hilabete eta erdiz erasoan aritu ostean. Egun berean, baina 1981an Suitzan egindako greba feministan 500.000 emakume atera ziren kalera. Eta bukatzeko 2013an Euskararen interneteko .eus domeinua onartu zuen ICANN erakundeak. Gaurko lerroburuak ikus ditzagun orain. Berdintasun Gazteria Hezkuntza eta Osasun Departamentok tratu onaren aldeko eta jaietan emakumeenganako indarkeria eta sexu aniztasuna prebenitzeko kanpaina bat abiarazi dute. Landa Garapenak 1,1 milioiko diru laguntzak deitu ditu akuikulturako inbertsioak egiteko. Iruñak hiriaren lehen erreplika digitala izango du Nafarroko gobernuak eta Iruñeko udalak sinatutako hitzarmenari esker. 16 pilotarik hartuko dute parte emakumezkoen 3. San Fermin torneoan, 4 erdiko banakako modalitatea eta ohiko eskuz binakakoa estrenatuko dituena. Iruñako San Ferminak esperientzi berri bat gehitzen die jaiei, San Fermin Santo Domingo aldapako espazioa. Oskorri taldearen omenezko ikuskizuna eginen dute Iruritako dantzariek ekainaren 21an. Bihotz, bitxotx bakarrizketa antolatu dute larunbat honetan ekainaren 15an Dona Marian. Arizkun rocken azken edizioaren inguruko aftermovie bideoa kaleratu dute. Errepasatu dezagun aste honetarako agenda. Ostiralean egun motelak kolektiboak bigarren jaialdia antolatu du Iruñeko Aintzina tabernan. Borla, Sex Tab, Beta Maximo dira arituko diren taldeak, eta ondotik DJ Senyora eta Landan. Arratsaldeko 8etatik aurrera izanen da eta sarrerak momentuan bertan 5 euroan eskuratu daitezke. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Noticiasen titular nagusian, Europak bermatu du bitartekoak finko bihurtzea eta behin-behinekotasuna etetea. Espainiako estatuari eskatzen dio aldi baterako kontratuak kateatu dituzten enplegatu publikoak mugagabe egin ditzala egiturazko beharrizanak betetzeko. Neurriak Nafarroako administrazioko 100 langileri egingo die mesede. Argazki nagusian, urte honetan zehar, Uharte zentrotik pasa diren artistek bere esperientziak partekatzen dituzte ikasketa irekien jardunaldietan. Titularrean, Uharte zentroak bere artistak erakusgarri jarri ditu. 25 sortzaiek jendearekin hitz egiten dute arte garaikideari buruz. Eskuineko berrietan, alde batetik, Begoña Alfaro zurekineko liderraren hitzetan, zurekin guztiz Nafarroako alderdia izan behar du. Bestetik, erosketa saskiaren prezioa 6,5 hazi da Nafarroan urtebetean. Jarraian, San Ferminei buruzko esperientzia zentro berriak ateak ireki ditu.
Hori koloreko berrietan, alde batetik, 30 adingabek sexu indarkeria salatu dute urtarriletik apirilera. Bestetik, jaietan, gozatu, partekatu eta errespetatu. Eurokopa 2024ko atalean, alde batetik, Alemaniak eta Eskoziak ireki dute Munitzen Europako txapelketa. Beste alde batetik, uztailaren 14 arte 51 partida jokatuko dira 10 hiritan. Diario de Navarraren titular nagusian, botere judizialak beldurgarri ikusten du bere eskuduntzak murrizteko proposamena. Pedro Sánchezek argitu du gobernuak ez dituela magistratuak izendatuko. Argazki nagusian, pertsona bat igogailu batean sartu da Carlos Hirugarrenean. Salbuespenak egongo dira igogailu historikoentzat. Igogailuen herena modernizatu egin beharko da. Ezkerreko berrietan, alde batetik Nafarroako Podemoseko buruaren hitzetan, ez dut esango nori eman nion botoa ekainaren 9. Beste alde batetik, San Ferminak urte osoan bizitzeko zentroa. Goiko berrietan, batetik, osasun mentalak eragindako bajen boladak ez du etenik Nafarroan. Bestetik, edertasun lehiaketetatik Antena 3ko aktorea izatera. Bukatzeko, Eurokopa gaur gauean hasiko da. Gara egunkariaren titular nagusian, EBJ-ak bermatzen du iraupen luzeko bitartekoak finko bihurtzea administrazioan. Epaiaren arabera, neurria administrazioen behin-behinekotasunaren abusua saiesteko tresna izan daiteke. Bere irismenari buruzko mugak ezartzen ditu eta estatu bakoitzean argitu beharko dira. Argazki nagusian munduko liderrek parasutisten erakusketa ikusi dute. Titularrean, G7ko kreditua Ukrainiari, aktibo errusiarrak blokeatuta. Erdiko berrian, Frantziako ezkerreko alderdi nagusien Fronte Popularra. Goiko berrian, mendeko gobernurik handiena eratzen ari dira EAJ eta PSE. Oraindik ezer ofizialik ez badago ere, bai EAJaren aldetik, bai PSEtik zabaltzen ari diren mezuen arabera, lehendakaria eta 13 sail izango dituen gobernua lantzen ari dira. Beheko berrian, Europa nahasi batean Alemaniak bat eginda jokatzea ospatzen du. Berriaren titular nagusian, iparraldeko hainbat besta ezagunek bat egin dute espazio seguruak sortzeko. Herri Urrats, EHZ, Nafarroaren Eguna, Lapurtarren Biltzarra, Lurrama eta bertze jai batzuen antolatzaileek kezka agertu dute gai giroan izan diren mota anitzeko erasoengatik. Guztientzat balioko duen protokolo bat landuko dute, askotariko indarkeria motak kontuan hartuko dituena. Argazki nagusian, Peti musikaria dugu gitarra jotzen. Honen hitzetan, gehienak gara musikari madarikatuak. Agitz gutxi baitira lasai bizi daitezkeenak, goraberik gabe. Eskuineko berrietan, alde batetik, UEUren ikastaroak. Euskara eskakizunak arrakala bat sindikatuen artean. Beste alde batetik, Bilboko konpartsei eta Gasteizko txotnei elkarrizketa eskatu die mugimendu sozialistak. Jarraian gaur hasiko da Alemaniako Eurokopa, Frantzia eta Inglaterra favorito direla. Beheko argazkian, Gukaren aurkezpena atzo Bilbon. Titularrean, Guka, Bilbon Euskara auspotzeko topagunea. Euskal Herria irratiaren titular nagusian, kultur programaren 29. edizioa ekainaren 21 abiatuko da. Ekainaren 21 Fiteron abiatuko da 29. edizioa eta irailaren 28 arte egongo da Nafarroako 43 txokotan. Jofe Bider 440, Ibil Bedi, Anari, Goxuan Salsa, Iñaki Diegez eta Xavier Leturia, Kerobia edo Janus Lester musikarien artean. Kaixo eta ongi etorriak gaurko lehenengo elkarrizketara, oraingoan Larraitz Trinkadorekin gaude, lunes lilasetik datorrena. Kaixo, zer modu? Kaixo, oso ondo, hemen zuekin hitz egiteko prest. Primeran. Bueno, pasaden ostiralean lan bilkura bat egin zenuten, biolentzia instituzionalaren inguruan, ezta? Eta Laia Serrarekin batera, abokatu katalana dena, joan zineten, eta, bueno,
horren inguruan izango da elkarrizketa, baina horrekin sartu baino lehen, guazen hitz egitera pixka bat Lunes Lilasen inguruan, zergatik sortu zen, zertarako? Bueno, Lunes Lilas sortu zen, emakumeen eskubideak eta nolabait beraien egoera defendatzeko, ez, emakumeak momentu hartan bagentozen diktaduratik eta eta emakumeen eskubideak zeuden guztiz eskutatuta, lurperatuta, bagentozen egoera batetik non etzintzen zure senarraren sinadura edo baimena gabe ia ezer erosi, ez da kontu korronte bat euki, orduan, pixkanaka emakumeak hasi ziren beraien eskubideen alde borrokatzen, eta mugimendu guzti horren inguruan sortu zen, Andrea eta Lunes Lilas pixka bat elkarrekin egin dute bidea, orain Lunes Lilas bakarrik dago, eta 80 hamarkada horretan hasi zen ja pixka bat sortzen, eta emakumeak elkartzen, pixka bat, bai indarkeria, bai eskubideak eta bai dana defendatzeko emakumearen alde. Eta gizarte aurrera doan heinean, helburuak aldatu direla esango zenuke? Bueno, helburuak ez dira aldatzen, berez berdintasuna lortu da emakume eta gizonen arteko berdintasuna lortzea, eta horretarako aurrera pausoak egiten diren heinean, lortu dena pixka bat gainditu egiten da, eta hurrengo helburuaren bilazoa ez, baina helburua azkenean berdina da, berdintasuna lortu, eta emakumeak beste jende guztiak dituen eskubide berdinak izatea. Eta nolakoa da zuen eguneroko lana? Aldatu eginda urteetan zehar baita? Bueno, aldatzen da, jende aldatzen delako, eta agian jende aldatzen den heinean, sistemak edo lan egiteko moduak aldatu daitezke baita ere, lehen dena bileran bidez egiten zen, orain asko, teknologia berriekin eta gauza asko, saren bidez egin alditzazkegu, edo virtualki, ez da horren beharrezkoa edo gauza guztietarako bilera bat egitea, baina metodologiak eta hori alde batera utzita helburuak eta danak berdinak dira, orduan, lan egiteko modua ere aldatu ez, agian orain eskatzen dena ez da, 80 eskatzen zena, bere garaian emakumeen abortoaren legea, dibortzioaren legea, gauza horiek teorian badirudi, eta esaten dut badirudi, zeren ari gara ikusten gaur egun datozen ultraeskuinekin eta abarrekin, hainbat eta hainbat tokitan Argentinan eta abar, lortuta edo gaindituta ziruditen gai batzuk eta eskubide batzuk atzera egiten ari direla, ez? Orduan, erne egon behar dugu, zeren lortutako guztia, igual hemendik 6 hilabetetara galdu egiten dugu, ez? Gertatzen ari delako. Orduan, hor egon behar da, egunero eta eguneroko borrokan. Eta nola bizirauten du Lunes Lilasek? Nola? Nola finantziatzen da? Bueno, Lunes Lilas batez ere, diru laguntzen bidez, ateratzen direnean gobernuaren aldetik, europear aldetik, diru laguntzak, eskatu egiten da, programazio bat aurkezten duzu, horren arabera hainbat diru edo ematen dizute, eta gero, kuotak, bazkide direnen kuotak, eta horrelako ekintzekin bai. Eta aipatu dugun bezala, pasaden ostiralean, ekainak 7an, lan bilkura bat egin zenuten. Zergatik egin zenuten lan? Bueno, lan bilkura eta baita ere hitzaldi bat antolatu genuen Laiarekin. Zergatik, uste dugulako violentzia instituzionala, aurrera pauso, ematen ari diren aurrera pausoien artean, hau horietako bat dela, zeren lehen borrokatu genuen eskubideak lortzeko, eta eskubide horietako asko lortuta daude, baina lortuta daude paperean nolabait esateko, ez? Atera dira legeak, non esaten dute honen eskubidea daukazu, edo hau ezin da egin, eta baina gero lurrera gatozenean eta eguneroko bizitzara gatozenean, eskubide horiek ez dira bermatzen edo ez dira praktiko bihurtzen. Askotan ez delako aurrekontu bat ematen hori egin dadin, eta beste batzuetan ez dagoelako interesik, behin onartu dugu, ondo gelditu gara, baina hor gelditzen da, eta inorrek ez dio bultza egin hori aurrera joan dadin. Eta violentzia instituzionala, pixka bat hor dago, zer da violentzia instituzionala? Beste
gai batzuetan violentzia instituzionala normaltzat ikusten dugu, ez? Adibidez, torturak edo horrelako gauzak daudenean, argi ikusten dugu hor violentzia instituzional bat dagoela eta jendeak erantzunkizuna eskatzen dio udalari edo komunitateari edo estatuari. Emakumen violentzian, zuk esaten dezunean, estatuak gaizki egin duela, erotuta zaude, hau ez da posible, baina zuk uste duzu, orduan, emakumeak badakigu, eta nik uste dut jende asko entzun duela, lo dela, nola esaten da, bigarren biktimizazioa, violentzia instituzionala zer den, zuk zerbait salatzen duzunean, ez dizutenean sinisten, zure hitzaz beti zalantzan jartzen dutenean, eta beti zu egon bertzarenean borrokatzen arrazoia daukazula nolabait erakusteko, ez? Eta oso zaila da, prozesua. Eta ere, violentzia instituzional hau legeztatzea, zaila da, uste duzu zaila dela estatuak berak legeak egiten dituelako, eta igual akusatu moduan. Claro, nik uste dut, eta laia ekarri genuen batez ere, bera izan zelako Katalunian autonomian legean sartu zuten violentzia instituzionala, bera izan zen lan horretan egon zen abokatu aktivista bat. Eta berak ere, hemen zegoen hitzaldian esaten zuen, hasiera batean, kezkatuta zeuden, nolabait implikatuta zeuden estatus ezberdinak, medikuak, poliziak, abokatuak, zerbitzu sozialak, violentzia indarkerian, genero indarkerian dauden ate edo hanka desberdin horiek, erasotuak sentituko zirelako hau legean sartzen duzunean, ez? Hau da, ni hemen nago, emakumeak laguntzen, eta orain gainera emango diazu gaineko erantzunkizun bat, non salatua izan naitekeen violentzia instituzionala dagoelako, eta ez da horrela ulertu behar, horregatik berak esaten zuen bezala, pedagogia egitea oso garrantzitsua da, eta erakutsi jendeari ez dala norbaiten aurka joateko, edo nolabaiteko abokatuen aurka joateko, edo zerbitzu sozialen aurka, ez da hori. Gauza da, violentzia instituzionala existitzen dela, eta batzuetan ez da nolabait gaizki nahi egin direlako gauzak, baizik eta borondate osoarekin eta ondo nahi eginaren naiz eta batzuetan gauzak gaizki egiten dira, eta jendea kaltetuta suertatzen da, kasu honetan emakumeak. Orduan, zuk baldin badakizu violentzia instituzional bat dagoela, eta momenturen batean, nolabait zure buruari galdetzen baldin badiozu, salatuta gertan aiteke zergatik gaizki egiten direlako gauzak. Ondo egiten ari naiz gauzak, orduan momentu horretan ere, eraldatu egiten dugu dana, zeren zuk ez badiozu zure buruari galdetzen, gauzak ondo egiten ari naiz, hobeto egin daitezke, edo nola dauden gauzak, aldaketak ez dira etortzen. Eta sisteman gertatzen da askotan, baso astoki batetara eta hemen gaizki, eta bestean ere gaizki, eta azkenean, dana gaizki, eta salatzera joaten zarenean, guri ez esan, guri ez... Barkatu, baina hemen gauzak gaizki egin dira. Eta dena den, guk badaukagu, hemen nahiko lege onak dauzkagu, nahiko aurreratuta gaude, baina gero aurrera eramateko batzuetan arazoak izaten dira. Eta protokoloak asko gehiago betu behar dira, eta elkarren arteko erlazioak sendotu behar dira, nahi dut esan badibidez, polizia, epaitegiak, medikuak eta zerbitzu sozialek, hori dena asko hobeto koordinatuta egon behar da, agian, gero diruz hornitu behar dira programa guzti hauek, bestela azkenean gerta daiteke, 20 pertsonaren artean egin beharreko gauza bat, bik egin behar baldin badute, ezinezkoa da hori ondo egitea, lanez gainezka daudelako. Orduan, guzti hori nolabait bideratu egin behar da. Eta gai honen inguruan nola dago orain erregulazioa? Momentu honetan estatuan ez dago legerik, badaude komunitate autonomo batzuk bultzatzen ari direnak, garrantzitsua da komunitate autonomoetan gauza hauek onartzea, nolabait horrek ere bultza egiten duelako gero goraka joate hori. Erresistentziak badaude, baina badakigu sistema patriarkal honetan erresistentziak beti izan ditugula,
uste dutelako aurka zoazela. Eta ez da aurka joatea, horregatik lehen aipatu dudan pedagogia egitearen garrantzia. Jendeari azaldu behar zaio, hau ez dala inorren aurka joateko, baizik eta gauzak hobeto egiteko, gauzak hobetzeko, berdintasuna lortzeko, eta violentzia instituzionala gerta ez dadin, ez? Orduan, lortzen baduzu jende hori zure alde egotea, zure aurka egotearen alde horretan oso garrantzitsua da. Jendeak gauzak aldatu nahi dituenean, erresago aldatzen direlako. Eta Nafarroa mailan nola daukagu? Horregatik joan ginen parlamentura, asmoa delako, Katalunian egin den bezala, Nafarroan ere indarkeria legean violentzia instituzionala sartzea. Hau ez da oraingo aldarriketa bat, 2008an ere saiatu ziren legea estatala egintzenean violentzia instituzionala sartzen, baina bagian etzegoen gizartea oraindik prest horrelako zerbait barneratzeko, edo kontrako oso fuerteak ziren, eta orduan badakigu emakumeen borroka egunerokoa dela, pixkanaka, eta 2008tik ona, ari gara lortzen, pixkanaka, lehenengo autonomia batzutan, eta nik uste dut lortuko dugula, ez dakit noiz, ez dakit berehala izango den, edo hemendik urte batzutara, lehen esan dudan bezala, orain badago arrisku bat, eskubide sozial eta askatasun guztiekin, dagoen mugimendu ultraeskuin horrekin, zenbat eta beraiek botere gehiago eduki badakigu eskubideak atzera egiten dutela, orduan, goazen ikustera pixkanaka borrokatzen jarraitzeko. Eta 2008ko aipatu zuen legea, gero 2008an, okerez banago, aldatu egin zen. Nik legeak ez ditut oso ondo kontrolatzen, ez naiz legean aditua, badakit aldaketak beti daude, pixkanaka, baina kostatzen dira kontzeptu batzuk sartzea. Ez da bakarrik violentzia instituzionala, beste egunean hitz egin genuen hitzaldian, komentatu ziren beste violentziak, violentzia publikoa, violentzia estetikoa, ez? Badaude gauza batzuk, violentzia estetikoa adibidez, medikuak batean, atzera, pienparez egiten dute, eta esate, gu ez gaizki egiten, ez da gaizki, eta ez da bolondreski gaizki egiten duzula, baina batzuetan gauzak hausnartu behar dira, eta adibidez, esaten baldin bada, Estatu Espainolean 93 edo ez dakizen badan zesaria gainetik, gomendatuaren gainetik gaudela, hori da, egiten dituzula batzuetan beste zerbait probatu baino lehen eta zuzenean zesariara joaten zarela, ez da, guazen aztertzera, guazen akordio batetara iristera, guazen ikustera gauzak, ez duzu zertan defentsa horretan jarri behar, baizik eta egin behar duguna da, nolabait denen artean, gauzak landu, gauzak hitz egin, gauzak eztabaidatu, inplikatuta dauden kolektibo guztiekin, gauzak aurrera eramateko eta gauzak hobeto egiteko eta emakumeen eskubideak eta bizitza hobeto defendatzeko. Hemen askotan ere bizitzari buruzari gara hitz egiten, ez? Orduan, diligentzia de vida ditzen da, bizitza diligentzia ez dakit euskaraz nola esango dugun. Hortze gertatzen da, estatuak berez, eta hau giza eskubideen barruan dago, zure bizitza defendatu behar du, eta zure bizitza sano egon dadin, eta zure bizitza nolabait bermatu behar du. Genero indarkerian hori askotan ez da gertatzen. Emakumeak salatu egite dute askotan, eta ez dute salatzen bakarrik beraien inguruan, beraien etxean salatzen dute, polizian salatzen dute epaitegian, eta askotan ez da ezer egiten. Eta gero emakume hori hilda suertatzen da, edo bere semea hilda suertatzen da, eta ez du, han fallado los protocolos, ha fallado la seguridad. Barkatu, hori violentzia instituzionala da, zure esku zegoen eta ez duzu ezer egin. Orduan, erruduna erailea da, baina zuk ere badaukazu ardura bat, bazenekielako eta ez duzulako ezer egin hori gertatu ez edin. Orduan. Beraz, beharrezkoa da oinarri bat, legezko oinarri bat. Noski, ez baldin badago legean, ezin duzu oso zaila da gero, esatea, violentzia instituzionala jasan dut, eta hor badago
Bai, biktimek igual argi... Argi izan behar dute zeintzuk diren beren eskubideak, zeintzuk diren eman beharreko pausoak, eta ez dana posible da, zure bizitzaren erdia epaitegitan eman behar izatea horrelako zerbait erreklamatzeko. Azkenean emakume bat badago, orain ez dut gogoratzen izena, Angela Gutierrez, ez dakit, bera, uste dut 15 urte pasatu dituela, bere alaba hil zuen, bere senarra Zana, berak esan zuen bere senarra mehatxatu egiten zuela, alaba hilko zuela. Alaba hilko zuela, toki guztietan salatu zuen, inorrek ez zion kasurik egin eta alaba erail egin zuen. Eta gero, ez dakit zenbat urte pasatu ditu, epaitegietan esaten violentzia instituzionala jasantzuela. Eta azkenean zedak eman zion arrazoia, baina arrazoi hori jaso eta gero oraindik ere berriro epaitegietara. Eta azkenean emakume batek zergatik pasatu behar ditu horren beste urte, gaia itxi gabe, dolua egin gabe, borrokan, sufritzen, eta gainera jasaten hori izan zen ero batek egindako gauza, bai, baina nik esan nizuen egingo zuela, eta ez zeniaten kasurik egin. Eta, zein izango litzateke lan bilkura honen balorazioa edo? Balorazioa, oraindik ez gara bileraren ostean bildu balorazioa egiteko, beti, politikoekin biltzen garenean, borondatea beti aurrera egitekoa da, ados, oso ondo iruditzen zaigu, gerokoak polikiago joaten dira, ez? Baina nik uste dut aurrera egiteko badagoela asmoa, eta pozik atera ginen, bai. Eta Laiak Kataluniako prozesua kontatu eta gero, hemen... Bai, Laia ere asko egon da Bilbon, Donostian, Iruñara etortzen zen lehen aldia, Nafarroara etortzen zen lehen aldia. Nik uste dut bai erkidego autonoman, bai Nafarroan normalki nahiko batera joan izan gara eta emakumeen eskubideetan beti oso nik uste dut aurreratuta ibiltzen garela. Mugimendu feminista indartsua da, bai Nafarroan, bai Bilbon, Donostin inguruan. Eta nik uste dut izan gaitezkela hurrengo erkidego autonomoak honekin aurrera egiten dutenak, bai. Eta estatu mailan nola dago? Nik orain estatu mailan ez dakit, ezingo dizut esan, ez nagoelako oso sartuta lege eta errekurtso eta gai hauetan, baina, nik badakit lantzen ari dela. Eta, ja bukatzeko ez dakit zerbait gehiago komentatu nahi duzun? Ez, animatu emakumeak borrokan jarraitzeko, gure eskubideen alde borrokan jarraitzeko, eta besterik, ez? Primeran, mila esker gurekin. Bai, zuei. Bale. Gaurko eta asteburuko eguraldia ikusiko dugu. Gaur, ostirala, fronte hotz batek eguzki pixka bat utziko du, batez ere egunaren bigarren partean. Goizean, hodeiak eta ostarteak tartekatuko dira eta ateri eutsiko dio. Arratsaldean, aldiz, zerua lainotuta geratuko da eta euria egingo du. Oro har, euri txikia izango da, egingo duena eta denera zabalduko da. Hego haizea ibiliko da egunaren hasieran eta kostaldean iparraldetik finkatuko da goizean. Arratsaldean haizeak ipar mendebaldera egingo du eta harrotu egingo da. Temperatura maksimoek behera egingo dute, hegoaldeko zenbait puntuetan izan ezik. Bertan, aurreko eguneko balioetara iritsiko dira. Larunbatean, egunak aurrera egin ahala, hobera egingo du. Goizaldean eta goizean goiz hodei desente izango ditugu eta kantauri isurialdeko zenbait puntuetan euri apur bat egin dezake, batez ere ekialdean. Baina orduek aurrera egin ahala, hodei geruza saretu eta ostarteak gero eta zabalagoak izango dira. Haizeak ipar mendebaldetik eta iparraldetik joko du batez ere, eta temperaturak behera egingo du. 20 graduren bueltan ibiliko da ipar partean eta 24-25 graduren bueltan Nafarroa hegoaldean. Igandean giro eguzkitsua eta temperaturak gora egingo du. Temperatura altuenak 23-25 gradura iritsiko dira kostaldean eta 26-27 gradura barnealdean. Nafarroa hegoaldean maksimoak 30 gradu ingurukoak izango dira.
Giro eguzkitsua egongo da, goi hodei batzuk agertuko dira goizean, eta bero hodeiak arratsaldean eta gauean. Hegoaldeko haizea ibiliko da. Arratsaldean iparraldera aldatu eta indartu egingo da. Kostaldean goizean sartuko da brisa. Kaixo eta ongi etorriak gaurko bigarren elkarrizketara, oraingoan Virginie Albirarekin gaude. Karrikaluze elkarteak eta Antsoaingo udalak hurrengo ikasturterako euskarazko antzerki ikastaro batzuk prestatu dituzte, eta Virginiek emango dituen pertsona da. Kaixo, zer moduz? Ongi, kaixo. Bueno, Antsoainek eta Atarrabiak, kasu honetan, ikastaro batzuk prestatu ditu. Eta nola dago antzerkiaren egoera, bereziki euskarazko antzerkiaren egoera bi herri hauetan? Bueno, bi herri hauetan, gehiengoetan bezala, antzerki eskaintza euskaraz gehienetan haurrendako zuzenduta dago. Ez dakit oso ongi zergatik, bai, helduentzat antzerki tailerrak ere zailagoak izaten dira, edo, zailago izaten da aurrera ateratzeko, eta ez dakit beti pentsatzen dugu aurrek egin nahi dutela dena, eta ez helduek, ez? Orduan aurrentzako normalean ateratzen dira, bai dela egia gehiago apuntatzen direla beti, baina helduentzako beti oso eskaintza gutxi egon da, beti danik. Eta kasu honetan, helduentzat bideratua dago? Bai, 16 urtetatik gorakoentzat da. Eta hori da, benetan niretzako opari bat izan da. Halako, helduekin ere lan egiten dut, baina beti gazteleraz, aurrekin beti euskaraz, baina momentu batean, nerabeekin oraindik ere euskaraz, baina gero helduentzako euskaraz ez dago deus, orduan aukera ematen dizutenean bada opari bat. Helduekin eta euskaraz lan egitea, antzerkia egiten, opari bat da, eta oso gauza, eta bitxikeri bat, zen ez dago hemen Iruñerrian ez dago besterik euskaraz, euskaraz diot. Gazteleraz badaude taldeak eta badaude tailerrak, baina euskaraz ez dago, orduan bada bitxikeri bat, aurretikan landuta egon dena, ez? Hau ez da ateratzen batean egiten dugu, eta ez, lehentxeago aurrendako tailerrak egon dira, nerabendako tailerrak, eta hor beste helduentzako beste tailer batzuk sortu egin dira, helduekin hitz egiten, hor partaidekin hitz egiten, azkenean ikusten da zer beharra dagoen eta zer eraman nahi duten aurrera, ez? Orduan, antzerki ikastaro hau bitxikeri bat da, bada joika bat horri izatea, esku artean eta plazer izugarria. Beraz, ikastaronen helburuetako bat, behar bat asetzea izango litzateke? Bai, eta azkenean bada ere batzuetan sormena, helduekin sormena nahiko gutxi lantzen da. Ematen du heldua zarenean, zuk zure egiten duzu, eta kitxo ez, eta egiten diren sormen tailerrak agian ez dira berez sormena lantzeko, ez? Bai agian beste gauza batzuk lantzeko, baina ez berez sormena, ez? Orduan, sormena lantzea, euskaraz, emozioak, gogoak, eta hori dena batzuetan zaila da, aregia euskaraz ez, baina batzuetan zaila da, ez? Orduan ikusten duzunean hor badagoela zerbait hori aprobetxatu egin behar da, ez? Kulturarloan ikastaroak badaude, ez? Abesbatzak badaude, abesbatzak gainera euskaraz abesbatzak badaude eta hori eskartzen da pila bat, ez? Baina nik uste badagoela beste alde bat, gehiegi lantzen ez dena, baina berez helduengan batzuetan behar hori ikusten ez delako edo batzuetan ez dugu kanporatera nahi alde hori, ez? Orduan, hor badago momentutxo bat, ez?
eta ikastaro hauek euskaraz izango dira. Eta nola ikusten duzu euskararen egoera antzerkiaren munduan? Zaila da galdera, zaila, luze erantzuteko modukoa. Esaten dudan, aurrendako euskaraz egiten den antzerkia, badago, ez? Eta Nafarroan sortuta badago, eta badaude gauza asko, ez? Baina hori, gehiena aurrendako zuzenduta. Helduentzako antzerkia ere badago, gero eta aktore euskaldun gehiago daude, orain dela 20 urte askoz gutxiago geunden, ez? Orain gehiago daude, ez? Azkenean, hezkuntza hortik datoz eta bidea egiten dute, eta badoaz beraiek ere ikasten, eta orduan, baina hala eta guztiz ere, helduentzako, hemen dagoen helduen nolabait esateko merkatua, txikiagoa da helduentzako, baina orduan antzerkiaz bizi nahi baldin baduzu, zure proposamenak saldu nahi baldin badituzu, proposamen batzuk saldu behar dituzu, bizitzeko eta gero txikiagoak diren beste proposamen batzuk egin ahal izateko, ez? Eta txikiagoak diren beste proposamen horiek izaten aldira helduentzako antzerkia euskaraz. Ez, askoz gutxiago daukatelako agian gauza txikiagoak egiten direnean, eta hemen babesa ere ez da erreza, ez? Askotan edo Gipuzkoatik edo Bizkaialdetikan etortzen dira proposamenak, ez? Baina hemen zertxobait egiten da, ez? Hori espektakulak ikusteko momentuan. Ikasteko momentuan oso eskaintza gutxi dago, ez? Eta oinarrizko tailerrak gutxiago, ez? Orduan, horregatik esaten dizut berriz, halako gauza bat egin ahal izatea, azkenean bazoaz komunitate bat sortzen, ez? Antzerkiaren inguruan, baina euskaraz, ez? Eta horrek laguntzen du, hau izango da, pauso bat, ez? Baina atarrabian bat egiten bada, ez dakit, Berriozarren beste bat, Barinenen beste bat, ez? Iruñeko ez dakitzen auzotan beste bat, ongi legoke poliki komunitate hori badoa zabaltzen eta badoa eskatzen, ez? Beste arlo batzuetan egiten den bezala antzerkia helduentzako munduan ere bai, ez? Eta eboluzio bat ikusi duzu euskarazko egoeran antzerkian? Ikusi, bai, batez ere, ni gazte nintzenean, orain dela 5.000 urte gutxi gora bera, aktore euskaldun gutxi geunden, ez? Azkenean, beste momentu batzuk ziren. Orduan, antzerki euskaraz egiten zen, baina aktoreak edo ikasten ari ziren, edo berez etzekiten eta itzulpenak enkargatu egiten ziren, eta itzulpen onak egiten ziren, baina ez da gauza bera zure hizkuntzan antzestea, zure hizkuntza ez den beste bat erabiltzen. Orduan, zailtasunak egoten ziren, eta aleginak egiten ziren, ez, taldeen aldetikan, izugarrizko aleginak egiten ziren euskaraz proposamen dotoreak eskaintzeko, ez? Batzuetan jasotzen zenutena zen oso gogorra, ez? Oso erantzun gogorrak. Orain, hizkuntzaren aldean, aktoreek beste prestakuntza bat daukate, ez? Aktore euskaldun asko, euskara beraien ama hizkuntza da, eta nabaritu egiten da zentzu horretan, ez? Eta badoa, poliki, eta momentu batean ematen zuen euskaraz egiteagatik edo zein gauzak balio zuela. Baina ez da hori, euskaraz gazteleraz bezala gauzak ongi egin behar dira, edo zein gauzak ez du balio. Gauzak ongi egin behar dira, ez? Kalitate minimo batekin, ez? Eta egiten diren gauzak horrela egiten dira. Orduan, bagoaz, eta bide ona eramaten. Eta ere, ikasketak euskaraz jasotzeak, ohitzen zaitu ere igual? Bai, azkenean, euskararekin gertatzen zaiguna,
askotan, ni Euskaldun berria naiz, eta askotan ibiltzen zara pentsatzen, gaizki hitz egiten nahi naiz, gaizki esaten du, nolatan egin behar du nik antzerki, antzerkia egiteko azkenean hitz egin behar duzu ongi, ez? Baina beldur hori atzean utzi behar dugu. Utzi behar dugu, gazteleraz hitz egiten dugunean, ez dugu hain ongi hitz egiten. Ez dugu hain ongi hitz egiten, eta ez dago inor gure gainean esaten, baina zuk esan duzu, abria hubiera esan ordez. Ez dago inor, hori esateko. Euskaraz hanka sartzen badugu, hanka sartzen dugu. Gero, gauza horiek, konpontzeko momentuak egongo dira, ez? Baina, antzerkia euskaraz egiten badugu, gure burua badu askatzen, ez? Eta azkenean, agian, gure ingurua ez dauz euskalduna, baina hor badaukagu gune euskaldun bat, ez? Eta horrek eramaten gaitu, euskaraz egiten diren proposamenak ikustera joateko, zen batzuetan euskaraz antzerkia entzuten dugunean, esaten dugu, ez dut ulertuko, oso gauza sakona izanen da, Bizkaiatik etortzen dira, hango hizkuntza, eta ez baina normaltasun baten barruan ikusten dugunean, gu horretan mugitzen garenean, ia konturatu gabe, bide natural batean ara hurbiltzen zara, ez? Orduan, oso bide lasaia eta egokia da, ez? Hori esan duguna, azkenean gure euskal komunitatea gehiago irekitzeko, ez? Beste arlo batzuetatik irekitzeko. Aipatu dugun bezala, zuk emango dituzu ikastaro hauek, eta zer lotzen zaitu zuri antzerkiaren munduarekin noiz? Hasi zinen mundu honetan, zergatik? Noiz ez dut gogoratzen. Ez, garbi nuen txikitatik, baina txikitatik, monjekin ikasten nuen, eta monjek etxean esaten ziguten, garbi izan. Ez eraman bide horretatik, monjek esaten zuten bide hori etzela ona, baina garbi zegoen, ez? Eta garai hartan bub eta kou bukatu nuenean, nik garbi nuen antzerki egin nuela, eta antzerki eskolan sartu nintzen, eta geroztik daramat antzerki munduan, ez? Garai luze batean antzerki taldeekin lanean, orain dela urte batzetatik ona, klaseak ematen gehiago, eta beste bide batzuetatik beste gauza batzuk egiten, eta ipuin saioetan, eta ez? Baina ez dut gogoratzen noiztik, bizitza osoa eman dut horretan, ez? Egia da, bizitza osoa. Bai, egia da, bintzatzen nahi nintzen, eta suerte izan dut, beti lana izan dudalako euskarari esker. Beti. Nire beste lagun batzuk ibiltzen zirela edo kamareroak izaten, edo beste lan batzuetan, baina nik beti lana izan dut euskaragatik. Euskalduna, nik euskara kou bukatzerakoan ikasi nuen, urte pare batean gogor eman nion, eta hor ikasi nuen, ez? Orduan, aktore euskalduna, oso gutxi zirenez, beti lan egin dut, beti, oso sortean nire izan dut, bai. Eta zure familia eta lagunen aldetik ondo ikusten zuten, ulertzen zuten? Ez, nire familiak ez zuen ulertzen, ez zuen... azkenean ezagutzen ez duzu ulertzen. Eta ez zekiten nola bizitzen altzen, Nafarroan, gaina garai hartan dena zela, antzerkiaren zen dena oso profesionala etzen ikusten, profesionaltasunera bide hori luzea izaten ari da, ez dago gainera, baina garai hartan etzen ikusten, gainera ikasten ari nintzen bezala, monjek bezala, gero beste ikastetxe batera ikastera joan nintzela, gauza bera esaten ziaten, bai, antzerkia, zure zaletasuna, baina lan serio bat bilatu behar duzu orduan, beti da hori, ez? Lan serio bat, ez? Sentitzen dut serioan niretzat da, ez? Besteak ez diren nire gustukoak diren lanak, ez? Hori oraindik mantentzen da, ez? Baina nire familiarekin, eta momentu batean ikusi zuten, ikastetxean nengoela, nik ikasten nuen, baina nik egin nahi nuen hori zen, ez ikastetxean antzerki taldean montatu genuen, eske garbi ikusten zen, hori da egin nahi duena, eta kitxo orduan momentu batean ezin duzu ez esan, ez. Orain nire semeek batzuetan esaten diote, amaske, galdetzen diotenean, ez, bekak eskatzerakoan,
aitaren lana, amaren lana, eta nire lana ez da inon ere agertzen. Ama zer gertzen dugu, pues jarri nahi duzuna. Osea, jarri nahi duzuna ez, baina... Bai, garai hartan zaila izan zen, nahiko zaila, lagunek hartzen zuten beste modu batean. Ez lagunak ezberdinak ziren eta beste modu batean hartzen zuten, baina familiarentzat etzen erreza izan ez. Artearen mundurako garai zaila. Claro, zaila da, azkenean ez daukazu inolako ziurtasunik, ez? Bueno, ea orain nork duen bere lanean, hori beste gauza da, ez? Baina honetan bai dela egia, oso zaila dela, bueno, orain aktore pila badaude, ez? Baina nala eta guztiz ere zaila da, mundua oso zaila da, dirua inbertitu egin behar da, baina hori baino gehiago denbora, eta agian gero jasotzen dituzuen emaitzak ez dira behar dituzunak, ez da espero dituzunak, behar dituzunak, ez. Orduan zaila da eta batzuetan gogorra da, baina azkenean ikuste lan guztietan gertatzen da hori. Osea, orain momentu honetan ziurtasunik ez daukazu inun. Orduan, bueno, pues zer egin behar diozu, ez dakit, zuk daukazuna, edo zuk egin nahi duzuna, saiatu behar duzu egiten. Momentu batean ikusi duzu noraino ailegatzen zaren edo zer egin nahi duzun edo nondik bideratzen duzun, baina saiatu behar da. Bestela ez duzu inoiz ere lortuko. Eta ni beti naizela super dena kontrolpean izan behar dut niretzako, izugarrizko estresa da lan hau. Baina horrek ematen dizuna, niri ez dit beste gauza batek eman. Baina niri hau gustatzen zaidalako. Orduan, bakoitzak bere bidea bilatu behar du. Zaila, bideo guztiak dira zailak. Oposaketa batzu prestatu behar dituztenentzat, oposaketa prestatu. Egon zaitez hor ikasten, eta gero ez atera oposaketa. Hori ere, bakoitzak berea. Bueno, igual ateratzen da pixka bat, igual lan normatibo bat. Oposaketak eta gero baduzu zure lana lortzen baduzu. Honetan ez, baina badituzu beste gauza batzuk. Nien naiz aspertzen, nik ez daukat errutina bat, ez? Haian kurtsoan zehar ikastaroekin eta bai, baina ikastaro bat bukatzen dudanean, bukatzen dut. Hor bukatzen dut, eta beste gauza bat hasiko naiz egiten, ez? Ordan ez daukat errutina hori, eta nire burua beti ari da zerbait pentsatzen, zerbait sortzen, jendearekin harremanetan, orduan, ez daukazu ziurtasun hori, eta hori oso estresantea da, eta batzuetan gehiegi, eta momentu batzuetan pertsona batzuk utzi behar izan dute ezin zutelako horrela egin, ekonomikoki ezinezkoa zelako, garai batzuk oso gordinak izan dira, ez? Baina beste alde hori dauka, ez? Ordan, disfrutatzera. Eta irakasle begirale moduan egon zara aurretik? Bai, antzerki eskolan hasi nintzenetik, eta hori baino lehen ere, badaramat horretan asko gustatzen zait, antzerki tailerrak eta ikastaroak izugarri gustatzen zait egitea. Gehienak hori horrekin izaten dira, eta horrek gauza bat eskatzen dute, baina helduekin egiten dituzunean edo nerabeekin ere egiten duzunean, beste mundu bat azkenean, hor beraiekin erabiltzen dituzun referenteak eta hitz egiteko modua eta zurea da, ez? Aurrekin lan egiten duzuna eta egiten duzuna gauza bat da, eta helduekin beste gauza bat da, ez? Azkenean antzerkira erabiltzen duzu zerbait kontatzeko, zerbait esateko, zuk barruan daukazuna ateratzeko, ez? Eta horrek daukatena eta helduek daukatena batzuetan gauza bera da, baina modu ezberdinetan kontatuta. Orduan, bitxia da helduekin, baina plazer bat. Helduekin aspaldidanik daramat alakoak egiten, ez?
eta beti izaten dira, bueno, niri gustatzen zizkian tailerrak ez dira, badira, ia astapenak, ez? Hor ikusten duzu jendean nola hasten den, zer nahi duen, zer aprobetxatzen duen, eta ikusten duzu garapena, ez? Beraien garapena. Eta zer ateratzen duten, zer bereiek barruan daukatena, eta zer sortu nahi duten, eta zer lortu nahi duten, ez? Orduan, hasierako bide hori oso polita da. Oso polita, eta divertigarria, nire ustez, divertigarria ez bada, ezin da. Divertigarria izan behar da nahi eta nahi ez. Orduan, tailer horiek oso polita dira, aurrekin oso politak izaten dira, baina helduekin, helduak beti bizi gara, hau da gure bizitza, gu olakoak gara, guk hau egin behar dugu, eta ezin gara beste modu batean agertu, ez? Eta batean ikusten duzu, pertsona bat, agian lehenengo egunean, etorri da gona batekin eta takoiekin, eta bukatzen du berak ikastaroa, lurretik botata, txandal batekin, hilea ez dakit nola, baina berak egin du bide hori horretara llegatzeko, ez? Orduan hori oso polita da, eta oso eskatzailea, oso eskatzailea, bai. Eta zer egiten zaizu zailagoa, helduekin lan egitea edo aurrekin? Segun, aurrek normalean gogo handia daukate. Batzuetan energia gehiegi, baina ez da zaila, aurrekin lan egitea ez da zaila. Ez da zaila entzuten badiezu, ez da zaila. Helduekin, batzuetan, heldua gara eta aurre iritziak ditugu. Eta lotxak ditugu, eta askoz kontzienteagoak gara, eta badakigu gure inguruan jende gehiago dagoela. Eta guk zerbait egiten badugu ikusiko gaituztela. Eta gero eszenatoki batera joaten garenean ikusiko gaituzte. Eta zer pentsatu behar dute, zer ez. Batzuetan gertatu zait, orain ez, adina dudalako, baina gazteagoan nintzela, agian antzerki tailer batean 30 urteekin, eta hor zegoen partaide batek 50 urte izateak, eta esatea, baina zer jakinen duzuzuk nik ez dakidana. Zuk jakinen duzu asko ez dakit zertan, baina nik antzerkia ez dakitzuk ez, baina jarrera horiek ere ulertu behar dira, ez, zure gainetik daudela pentsatzen duterako, ez, beraien lotxei aurre egiteko modu bat delako, ez. Baina batzuetan, ematen du korse bat daukagula eta zailagoa da helduekin hori apurtzea, ez. Orduan, partaide bakoitzarekin ikusi behar da zer behar duen eta nondik jo eta nola, ez. Orduan batzuetan nekagarriagoa izan daiteke, mentalki nekagarriagoa, fisikoki nekagarriagoak dira aurrak, baina mentalki helduak. Bai, egin behar da askatzeko prozesu bat lehenago aurrekin ez dela beharrezkoa. Bai, eta ulertu behar da oso ongi bakoitzak zer nahi duen eta zergatik egiten duena. Esan nahi dut, batez ere, talde batean batzuetan gertatzen da, ez? Talde bat osatzen da eta 2-3 datoz lagun talde bat direnak, ez? Baina beste bat solte, beste bat, orduan hori dena konpaktatzeko batzuetan oso zaila, hori, ditugun aurreritziengatik, ez? Eta are gehiago batzuetan auzo batean edo herri batean guztiek elkar ezagutzen dute, baina agian agurtu gabe, ez? Orduan aurreiritzi horiek apurtzea eta libre sentitzea zaila da. Teorian etortzen direnak horien alde daude, ez? Baina batzuetan ematen du baietz, baina ez hainbeste. Agian beraiek edo guk uste dugu baietz, prest gaudela, baina ez gaude pentsatzen dugun bezala, ez? Eta zaila izaten da, baina oso polita, oso polita da, oso polita. Gero ikusten duzu emaitza, ikusten duzu nola dauden eta nola disfrutatzen duten eta ze gauzak ateratzen dituzten eta oso polita da, bai.
Eta, ikastaro konkretu honetara bueltatuta, ze noiztik noizdera izango da, ze lekutan? Urrian, hasi behar dugu ikastaroa ekaina bitarte, eta Atarrabeako kulturetxean egin du asteazkenetan 7:30 bederatzitara. Ez berez, hori 16 urteetatik gorako entzat izanen da, euskaraz. Eta, berez, asmoa kurtso bukaeran antzeslan bat egitea da, ez? Antzeslana, gu geuk sortuko dugu hor antzerki tailerrean bertan, ez? Horrek ematen digu ere askatasun bat guk nahi duguna kontatzeko eta gero partaide bat bakoitzak hartuko du parte berak nahi duen neurrian, ez? Ni beti saiatzen naiz guztiek berdin parte hartzen, ez? Baina zenbait kasutan agian pertsona batek esaten du, nik ezin dut hainbeste, nik ez dut hainbeste nahi. Bale, lasai, zuk nahi duzuna, zuk behar duzuna eta, gu sortzen ari garenez, agian ez dakit, azaroan esaten du ez eta gero martxoan baietz eta bagoaz, gure esku dago dena, ez? Moldatzena. Bai, gure esku dago dena eta aurrera goazen einean ikusten dugu bakoitzak egin nahi duena, ez? Eta ez da oso bide erreza, lan egin behar da, baina oso bukatzen dugunean hain gustora gelditzen gara beti. Eta zenbat plaza egongo dira? Kopuru ez dakit. Baina, ez dut uste goitik mugatuko denik, esan nahi dut. Ez dut uste 20 lagun elkartuko direnik. Eta hori elkartzen badira, ikusiko dugu zer egiten dugun. 20 halako tailerrak izan ditut, 20rekin izan ditut, eta ez da lan egiten hain gustora zintzarelako guztiekin nahi duzuna lan egin. Orduan 20 gehiagikeri bat da, ez? Baina horretan ez gara llegatuko. Orduan, alde horretatik arazorik ez. Eta pentsatu duzu, nola antolatu behar duzu ikastaroa, ze maiztasunarekin elkartuko zareten? Astean behin izanen da, asteazkenetan, eta hasieran, hasiko gara ariketak eta jolasak egiten elkar ezagutzeko, eta bidean sartzeko, antzerki munduan sartzeko, eta ikusteko bakoitza nola dagoen, norbait zerbait egin duen, hizkuntza maila ere oso garrantzitsua da. Zen, improvisaketen bidez lan egiten dugun, eta jokuen bidez, eta garrantzitsua da ikustean non dagoen bakoitzak. Horrek ezin gaitu mugatu. Moldatuko gara, baina euskaraz da, orduan ezin da, ikasten hasi den norbait orain honetan sartzen bada, horrek ez dauka zentzurik, ez? Maila izan behar duzu behintzat hitz egiteko, ez? Gauzak sortzeko, pentsamenduak adierazteko gaitasuna izan behar duzu, ez? Baina, horren barruan, orduan, horretan ibiliko gara, lehenengo egunetan, eta gero poliki-poliki joanen gara guk nahi duguna sortzen, ez? Ja nahiko hasieratik, azarotik, hor hasiko gara pentsatzen zer kontatu nahi dugun. Hori lehenengo gauza eta gero nola. Eta beti lanean, ariketak egiten, ikasten, askatzen, jolasten eta elkar ezagutzen. Eta zuriz antzerkiaren ze arlo lantzea gustatuko ditzaizuke? Ni beti bizi naiz umorearekin, umore kritikoarekin, eta umore kritiko eta beltza baldin bada, zer gehiago nahi dugu. Bai dela egian, nire historio gehienetan hildakoak agertzen direla. Bai, baina, saiatzen naiz, azkenekoetan saiatzen naiz jende gehiegi esiltzen. Baina azkenean taldeetan ere sortzen dira gauzak, historiak sortzen dira, eta azkenean, orain arte izan dituen talde guztiekin beti gure inguruan gertatzen zenarekin zerbait sortu dugu, ez? Agian, gero ikusten denak ez du zer ikusirik gure hasierako ideiarekin, ez? Baina, klaro, hildakoak bai agertzen direla askotan. Baina, beti hori umorea eta umore kritikoa, ez? Azkenean antzerkia egiten dugu,
eta gauza kontatzen ditugu, ordan garbi izan behar dugu zer ari garen kontatzen, eta zer esan nahi dugun kontatzen dugunarekin. Ez dugu mezurik bideli behar, hau ez da egiten zuek, ez da du, ez. Baina, konstiente izan behar dugu, zerbait istorio bat kaleratzen dugunean zerbait ari gara kontatzen, eta garbi izan behar dugu zer esaten ari garen, eta benetan esaten ari garena guk esan nahi duguna den ala ez. Batzuetan gauza batzuk esaten zua, ze divertigarria, baina ze astakeria, ez? Orduan hori ere landu behar da, ez? Kontatzen duguna, ea zer kontatzen dugun, eta ea benetan nahi duguna den ala ez, ez? Baina hori, umorea eta kritika. Eta jendeak normalean mezua ondo jasotzen du. Bai zen kontatzen ditugun historiak beti beti ez, baina umorea hor dago beti, nahiz eta oso umore beltza izan, noizbait bai sortu ditugula oso historio dramatikoak baten bat, ola memoria historikoarekin lotuta eta bar, baina orokorrean, orduan azkenean zuk planteiatzen duzuna ez da esatea, hau da egin behar dena edo horrela egin behar da, ez. Guk hau planteiatzen dugu, zuk horrekin joan etxera eta pentsatu. Zuk jakinen duzu, zuk zure iritzia daukagu, guk ez dugu egiten, ez dugu esaten, hau egin behar da, hau ez da egin behar, ez? Gauza hauek gertatzen dira. Eta gai bat aukeratzen badugu pertsonaia ezberdinak egon daitezke gai horren inguruan iritziak ematen edo jokatzen edo ordan ikuspuntu ezberdinak ateratzen dira hor, eta gero bakoitzak jakinen du, eta norbait molestatzen bada, pentsatu beharko du zergatik molestatzen den hori ikusten, edo eroso sentitzen ez bada, zergatik ez den eroso sentitzen. Guk ez diogu esanen, ze gaizkitzara eroso sentitzen, eskezu, ez. Hori zure lana da, guk hau egin dugu, hau hemen planteiatzen dugu, eta zuk sentitzen duzuna, edo pentsatzen duzuna, zuk ikusi. Bai, bakoitzak bere bizipena eta lotzen du edo... Hori da. Eta batzuetan gertatu zaigu, historio bat egin da gero, divertigarria den zerbait, baina nahian gai berezi bat lantzen duzula, norbait etortzea, negar batean, emozionatuta, bere burua hor ikusi duelako, ez? Eta pozik hor ikusi duelako, ez? Eta esan duzu, ze ongi, azkenean oinarrizko antzerki tailerrak dira, ez? Orduan, halako gauzak lortzen direnean, ze polita den, ze gustora gelditzen zaren. Partaideak nola gelditzen diren, batzuetan ez gara konstiente ze tresna ditugun eta noraino ailegatzen alagaren halako gauza bat egiten besteengan. Hori gu beti bizte gara hemen ikusten du, ze polita, txatxatxas, guaz etxera, baina gero zure gana hurbiltzen direnean eta esaten dizutenean, partaidentzat da, izugarria. Ea hurrengo urteko ikastaroan horrelako gauzak gertatzen diren. Espero dugu. Eta ea jende animatzen den eta bertara apuntatzen den. Bai, espero dut mesedez, bai, apuntatuko dira. Badaude batzu ja interesatuta daudenak, orduan nahi duenak izena emateko, eta beraien zai izanen gara, bai? Primeran, zuri mila esker gurekin hitz egitera etortzeagatik eta ikastaro hau gurekin aurkezteagatik. Zuei eskerrik asko ere. Ondo segi. Berdin. Agur. Gaurkoz hau izan da dena, hurrengo astelehenean itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Ondo segi, agur! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.